Hau egin eta ez zara inoiz haserretuko inorengatik. Imaginatu momentu batez normaitek irain egin edo gutxietsi egiten zaituela. Baina haserretu beharrean irrifar egiten diozu lasaitasun guztiarekin. Kontrola mantenduz. Ez inporta ez zaizulako. Ikasi duzulako zure emozioak kontrolatzen. Pentsazazu zenbat aldiz izorratu duzun eguna beste norbaitengatik, komentario txar, errespetu falta edo traizio batengatik, eta hor zaude zure pakea ematen benetan merezi ez duen pertsona bati. Zergatik uzten dugu horrenbeste indar izaten besteen emozioetan? Orain ezagutu behar duzunak zure bizia alda dezake betirako. Ez da kontua dena aguantatzea edo emozioak errepremitzea, baizik eta ulertzea inork ezin zaitzakela haserretu, zuk botere hori ematen ez badiozu. Bideo honetan erakutsiko dizkizut 12 ikasgai estoiko aplikatzen badituzu lortuko duzuna zure buruaren kontrol osoa egoera guztietan. Honen ondoren ez zara sekulan haserretuko inorengatik. Geratu zaitez bukaera arte ikasgai honek urteetako frustrazioa libratu zaitzake. Honen aurretik joan komentariotara eta idatzi nere buruaren jabe, izatera konprometitzen naiz. Horrela zure buruarekin konpromezu hartzen duzu, orain bai hasiko gara. Bat, ulertu irainak zugan indarra dutela zuk uzten badiozu bakarrik. Imagina norbaitek irain egiten dizula. Gehienak haserretzeko joera dute. Baina norbaitek pozoia zuen opari batean eman nahi badizu bezala da. Zuk opari hori hartzen ez baduzu, pozoia berarengan gelditzen da. Estoikoek hau oso ongi ulertzen zuten. Epitektok esaten zuen, ez dira gauzak asaldatzen gaituztenak, baizik eta beraietaz dugun iritziak. Norbaitek irain egiten badizu, irainak ez dizu min egiten, baizik eta zuk ematen diozun garrantziak irainari. Norbaitek irain egiten badizu, galde zaitez indarra eman beharraldiet pertsona honi nere buruaren pakeari eragiteko. Gustatzen ari bazaizu, eskertuko nizuke like bat ematea eta suskribitzea asko lagunduko baitit era honetako euskarazko bideoak egiten jarraitzeko. 2. Egin zure autokontrola zure indar handiena bihurtu dadin. Haserrea nekatzen duen sua bezala da, baina zuk aukeratzen duzu honi indarra eman edo itzali. Hor dago buru ahul eta indartsu baten arteko aldea. Buru ahulak haserreak arrastatu dezan uzten du, aldiz buru indartsuak emozioa kontrolatu egiten ditu. Estoikoek autokontrola indarrik boteretsuena bezala ikusten zuten. Senekak esaten zuen, botererik indartsuena bakoitza gure buruarekiko kontrola da. Hau eguneroko lana da. Lasaitasuna aukeratzen duzun aldiro, haserrearekiko indartsuago egiten zara. Autokontrola dominatzen da biziarekiko eskudorik hoberena. 3. Bestenganako espektatiba gutxitu. Haserrearen eta frustrazioa sortzaren arrazio nagusitako bat ez da besteak egiten dutena. Baizik beraiek egite espero deguna eta ez dutena egiten. Dezekzionatu egiten zara askotan besteen jokabidearekin, baina bakoitzak mundua bere ikuspegitik ikusten du. Orduan, ezin dezu pretenditu beste zuk uste bezala jokatzea. Estoikoek hau oso ongi ulertzen zuten. Marko Aureliok esaten zuen, goizean jaikitzean esan zure buruari. Gaur harrokeria, arrazoi falta, esker txarra eta bar izango ditut. Ez pesimista zelako, baizik ulertzen zuelako pertsonen jokaera. Gutxiago espero badezu, gutxiago sufritzen dezu. Pertsonak diren bezala onartzeak liberatu egiten zaitu. 4. Landu provokazioarekiko axolagabetasuna. Haserretzearen trampan erortzeak esan nahi du beste batek zugan eragina duela. Haserretzen bazara, pertsona horri zureganako nagusitasuna ematen diozu. Lasai mantentzen bazara, zure buruaren kontrol osoa duzu. Imagina ezazu norbaitek irain egiten dizula. Bilatzen duena da zure erantzun emozionala txarren bat, adierazten diona irabazi egin duela. Baina hemen dago oinarria ez jokatu bere jokoan, eta ia irabazle izango zara. Estoikoek indiferentzia arma oso boteretsu bezala ikusten zuten. Epitektok esaten zuen, norbaitek min egin nahi badizu, hau bakarrik pasako da zuk baimena ematen badiozu. Provokazio batek ez
ez badizu eragiten sekulan ez da mehatxua izango. Indiferentzia zure esku dago. Norbait saiatzen den aldiro zu molestatzen, galdetu zaitez. Merezi al du nire pakea dantzan jartzea honengatik? Gogoratu egoera bakoitza azterketa bat dela zure nortasunareko. Biziak ez zaitu erasotzen. Momentu txar bakoitza ez da proba bat baizik, zure pazientzia, autokontrol eta jakindurierako. Baina pertsona gehienak ez dute horrela ikusten. Zeozer pertsonala bezala hartzen dute. Haserre eta biktimismoarekin erreakzionatzen dute. Estoikoek arazo bakoitzean hazkuntzarako aukera bat ikusten dute. Norbaitek iraintzean haserretu zaitezke edo zure karakterra gortzeko erabili dezakezu. Momentu zaietan ikusiko duzu zertaz egina zauden. Marko Aureliok esaten zuen, suak eragiten dio bakarrik suak erre dezakenari. Zailtasunak ez daude zu hausteko, baizik zu indartzeko. 6. Dominatu desapego emozionalaren artea. Egiten dugun akatsik handienetakoa da emozionalki lotzea besteek pentsatzen, esaten edo egiten dutenari. Uste dugu besteen aprobazioak definitzen duela gure balorea. Egia dena da, inork ez duela botererik zu nor zaren definitzeko, zure buruak izan ezik. Desapego emozionalak esan nahi du besteen akzio, iritzi edo hitzek zure barne pakeari ez eragiteko abilezia. Estoikoek ulertzen zuten gure emozioak gure kontrolpean egon behar dutela, eta ez kanpoko gertaeran gain. Epitektok esaten zuen bezala, ez dira gauzak asaldatzen gaituztenak, baizik gure iritziak beraietaz. Gustatzen ari bazaizu eman like bat eta subskribitu mesedez, horrelako bideo gehiago egiten jarraitzeko. 7. Esker ona garatu momentu txarrak igarotzen ari bazara ere. Erresa da esker onekoa izaten momentu honetan, baina txarretan aplikatzeak du baliorik handiena eta horrek indartuko zaitu. Momentu txar horietan, haserretu beharrean, kontrolatu ezin dituzun gauzetaz, galdetuz zer ikasi dezakezun hortaz eta horrek zure hazkuntzarak eramango zaitu. Arazo bakaitzak ikasgai bat du bihurtuko zaituena jakintsuago eta indartsuago. Senekak esaten zuen, ezbeharra ez da arazoa, arazoarekiko erreakzioa baizik. Da definituko dutena gure pakea. Eskerra honak ez dizu pakea bakarrik ematen, bihurtzen zaitu hobekuntzarako aukera ematen duen pertsonan bihurtzeko aukera. 8. Bistaratu arazoen garrantzia denboran zehar. Askotan momentuko arazoak eskalatu ezin diren mendiak ematen dute. Haserreak eta frustrazioak gure ikuspegia lainotzen dute. Mina aguanta ezina bihurtuz. Baina estoikoek utzi ziguten tresnarik baliotsuenetakoa perspektiba temporalaren hasiera da. Honek esan nahi du, askotan uste dugula kriston arazoa dugula eta galdetu zaitez. Honek hemendik 1, 5 edo 10 urtetara mine emango aldi? Askotan erantzuna ez da. Horrek esan nahi du askotan arazoa guk uste duguna baino txikiagoa dela perspektiba handiago batetik begiratzen badugu. Ariketa mental honen propositoa da beharrezkoa ez den sufrimentuaz libratzea da. Duela 5 urte mine ematen zuten arazo askok, ia ez gara gogoratu ere egiten. 9. Gogoratu lasaitasuna botere mota bat dela. Mundu bat ematen duena soinua eta azkartasuna direla arauak, lasaitasuna erraminta boteretsu batean bihurtu da kaos eta nahasmenaren erdian. Jende askok uste du egoera honetan ohiutzen duenak edo haserre dagoenak duela egoeraren kontrola, baina estoikoek esaten zuten bezala egitazko indarra lasaitasunean dago. Lasaitasuna ez da ulezia, botere mota bat da. Kaosaren erdian honek ez bazaitu arrastatzen, lasai mantentzen bazara, maitasuna handia erakusten duzu zure buruarekiko, gutxi iristen direna lortzea. Epitektok esaten zuen, bezala ez da gertatzen zaizuna, baizik nola erantzuten duzun da balio duena. Tormentan lasai dagoenak du abantaila arazoei argitasunez aurre egiteko. Kontrola galtzen duten pertsonak kaosa handitu egiten dute. Berriz lasai mantentzen direnak indarrak kentzen dio kaosari. Gogoratu lasaitasunak boterea ematen dizula.
10. Saiatu ez haserretzearen jokuan jolasten. Haserretzea erreakzio automatikoa da, baina ez duzu bere esklaboa bihurtu beharrik. Imaginatu edozein burlari aurre egin ahal izatea haserretu gabe, lasaitasunean. Hori ez da fantasia, lortu dezakezun gaitasun bat da. Honen giltza kontrol emozionala da. Joko mental bat bezala ikustea da, desafiatzen zaituena lasaitasunean mantentzea ezbeharren aurrean. Norbaitek iraintzen zaituenean bi aukera daude. Inpultsiboki erreakzionatu, bere buruaren kontrolik ez duen edozeinek egingo lukeen bezala, edo gelditu, arnastu eta aukeratu lasaitasunetik nola jokatu. 11. Konturatu bizitzaren igarotzearen azkartasuna. Estoiken printzipio sakonenetako baten arabera, konturatu bizia oso azkar igarotzen dela. Pasatzen den egun bakoitza ez da berriz bueltatzen, eta haserrean edo pentsamentu txarretan pasatzen dugun momentu bakoitza zoriontasunari kentzen dizkiogun momentuak dira. Sekulan errekuperatuko ez dituzun momentuak. Haserre gastatzen dugun minutu bakoitza zeozer hobeagorako ibili genezaken minutua da. Orainaz disfrutatzeko edo oroitzapen zoragarria sortzeko erabili genezakeena. Haserre zauden bakoitzean galdetu zaitez, egitan merezi aldu nire denbora eta energia honetan galtzea? Bizia pasatzen den azkartasunaz konturatzen zeranean, ofensa txiki horiek indarra galtzen dute. Gorrotoa gure energia gastatzen duen erantzun bat da, gure orainaz disfrutatzeko aukera kentzen diguna. Bizia motzegia da haserre edo triste igarotzeko. Minutu bakoitza opari bat da, eta gure ardura da aprobetxatzea. 12. eta azkena, bihurtu haserrea errukian. Erresa da haserretzea irain egiten digutenean. Erreakzio instintiboa da, haserrea, uzgatzea edo kritika, baina pentsatzen jartzen bazara normalean zuri burla egiten dizuna, bere barruko borrokaren ondorioak izaten dira. Hauek nola kudeatu ez dakitelako. Ireitze zaituztenean, gelditu eta pentsatu. Zer gertatzen ari ote zaio pertsona hori era horretan jokatzeko? Gehienetan jokabide horren atzean sufrimentua egoten da. Bestea errukiaren begietatik ikustean, ulertuko duzu bere jokabidearen arrazoiak ez duela gehienetan zurekin zer ikusirik, baizik bere sufrimendu edo emozioen ondorioak dira. Ikusten dugunean pertsona bakoitza bere arazoekin burrukan ari dela, aukera dezakegu ez haserretzea eta zure erantzuna ulermenetik edo empatiatik izatea. Haserrea, konpasioan bihurtzeak ez du esan nahi besteen portaera txarrak onartzea, baizik ez uztea hauek zure pakea lapurtzen. Haserrea buruaren kartzelat da, asko konturatu gabe bertan bizi direna, baina hemen duzu giltza bertatik atera ahal izateko. Gustatu bazaizu eman like bat eta subskribitu. Horrela jarraituko dut honelako euskarazko bideo gehiago egiten. Eskerrik asko eta ongi izan.